182 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean. Elizondon astelehenean eta Lesakan asteartean 80 urtetik gorakoi txertatzen ari dira. Nafarroko ekonomia eta gizartearen berraktibaziorako tresnak aurkeztu ditu Txibite lehendakaria gaur goizean Bertizen. Hezkuntza departamentoa lehen hezkuntzako itunak berritu dizkie hori eskatu zuten 56 ikastetxeei. Nafarroko gobernuak 2021-2023 gazteriaren hirugarren plana onartu du gaztei zuzendatako 140 jarduerekin. Nafarroko gobernuak luzaide ezarri du konektagarritasunaren hurrengo helburu gisa. Behatokia, lanbide heziketako eskaintzak ez ditu ikasleen hizkuntza eskubideak bermatzen. Enplegu eskariaren berritze automatikoak apirilaren 30 arte jarraituko du. Ezpel txitzari aurre egingo dioten txori insektu jalentzako eta sagusarrentzako kabia kaxak jarri dira. 19. mendeko setio bat 21. mendeko tresnak baliatuta burlatzea proposatzen du Iruñeko udalaren debaldezko ihes jokoak aste zaindurako. Koronavirus eragina handiena den erkidegoa da Nafarroa. Madril eta Kataluniaren aurretik horrela baieztatu du gaur Nafarroko osasun sailak. Atzo 2606 PCR eta antigeno testak egin ziren sare publikoan eta 182 kutsatze berri atzeman dira. Eta positiboen tasa 7% dago une honetan. Britainiar Covidaren kutsatze azkarrak eragin du igoera hau eta ikastetxetako osasun protokoloak gainbegiratzera behartu dira. Azken egunean Tuteran atzeman dira 11 kasu, Lodosan 10, Donibane auzoan 9rekin, 8 kasurekin Alsasu Sanduzelai, 7 kasurekin Arguedas, Zizur Nagusia eta Milagro. Iruñan 42 kutsatze eman dira azken egunean. Asteburuan 372 ikasle sartu dira konfinamentuan. Hoiekin 1526 ikasle dira, beraien etxetan bakartuta daudenak, guztien artean 2,48. Bizikidetza talde egonkorrei dagokionez 41 ikastetxetako 79 ikasgeletako kideak daude bakartuta. Guztien artean 2,26. Txertaketak aurrera egiten du. Atzo, Elizondon 80 urtetik gorakoi 560 dosi eman ziren goizetik eguerdi bitartean. Hainbat bolondrez ibili ziren laguntzen, hala ere zenbait momentutan jende gehiegi elkartu zen. Naiz eta bakoitzak hitzordua eduki asko izan ziren etorri, baina orduak lehenagotik bertaratutakoak. Xabier Maia udal ordezkariak horrela azaldu zigun. Bai, ganden asteazkenean jaso ginuen dei bat, osasun departamentutik astelehenerako txertaketa hau antolatua zagola, 80 urtetik goitiko adinekoendako txertaketa antolatu ezagola erranez, eta hor gura harridurarako ez genuen inongo jakinarazpenik izan aitzinetik, eta nonbait protokolo baten gainean lan egin barra zen, antolaketa prestatu barra zen, eta harpatu gintuen unen nahiko berde, ezkinak igulako zertzen guk egin barrekoa. Eta gero bidalizakuten orduan protokolo moduko bat, eta hortzegunetik buru belarri patu barri izan ginen udal mailan genituen baliabide guztiekin gaurko txertaketa hau prestatzeko, azkinen baliabide materialak eta personalak gure gain erortzen ziren. Hau da, Iruñatik edo osasun departamentutik bakarrik txertaketarako bai erizainak edo medikoek bidaltzen zuzten, baina antolaketa guzti gure gain erortzen zen, horren izan zen hor nolabaiteko tensio edo urduritasun puntu bat, ze ikusten duzuenez jende pilaketa edo jende haunitzen dako prestakuntza beharratzen, eta denbora tarte labur egin nuen prestaketa hau egiteko, eta gero eskertu barra da udaletxeko langileek egindako lana, eta horrekin batera ere ikusi genuen protokolo horrek eskatzen zuela bolondresen lana ere izan barra zela. Deialdi batera abietu genuen eta zorionez jende desentek erantzun du, astelen batean ia 20 lagunek izena eman zuten eta horren bitxandetan antolatu barra izan ditugu, bai parkineko lanak, bai barneko antolakuntzan ere jende pilaketa hundirik sortu ez daitezen, bolondresak eduki barra izan ditugu, Eta horregatik, hemendik eskerrak ere luzatu, bai udaletxeko langileei, bai bolondres bezala bere izena eman dutenei,
bere gabe zaila izango zelako hau guztia antolatzea. Eta ikusi duzuenez ja orain ja nahiko aitzinetu dugu aurko txertaketa hau, 9 herritatik aitzinet abietu direia txertaketekin, ia 580 pertsona deituek zauden, horren pixkanaka ikusten duzu jendea ordutegi batekin ja deituak zirela eta etortzen ari direla, eta bi zona ere bai prestatu barra izan ditugu, ze batzuk adibidez txertoa mugikortasun arazoa dituztelako adinekoak izan da, txertoa kanpoan hartzen dute, beren kotxetan hartzen dute, aurretik abisatuta, eta bertze batzuk barruan hartzen dute txerto hori, ez? Orduan, hoi nik uste dut nahiko ongi bideratua dagoela, eta orain goiz erditxo pasatu dugu, ikusten duzu jendea etorri jarraitzen duela, eta pentsatzen dugunez, errantzikutenez, hiruak arteko epe hortan, denek hartuko dute beren txertoa, eta hemendik 3 astetara pilaren 19an bigarren dosia hartuko dute. Orduan, lehenbiziko aldia nik uste dut antolaketa aldetik ikasi dugu nola egin behar den, hurrengo baterako pentsatzen dut guretako ere erresago izango dela, baina tokatzen zena hau, nik uste jendea ere adinekoa gogotsu dauden beren txertoa hartzeko, azkenean urte hau luzea egin zaielako, eta hemendik aitzi pentsatzen dugu lasaixago bizitzeko aukera izango dutela, eta hoxen guk udal bezala gure aletxoa hartzeko prest, gure laguntza eskaintzeko prest, eta den ongi gaten bada, denendako, be. Bastan Urdazu eta Zugarramurdiko zonalde ontakoa dira deituak direnak gaur. Berez ordutegi batek deituak dire eta hemendik luzatzen dugu hurrengo baterako ere bai errespeta dezatela favorez ordutegi horiek, ze bertzenaz tokatzen alda, orain momentuan bezala jende desente oiniken kanpoan zain egon barri izatea, ez? Denak xuxen egiten badugu, erresago izango da bai antolakuntza aldetik, bai osasun langileen aldetik ere beren lana, eta etortzen denaren dako ere bai, eramangarrego izango da ez esperatu behar izate hori, ez? Baina, lehenengo gunazten eta pentsatu jendeak ere urduritasun puntu horrekin, pixketa itzinetu duela bere torrera, baina, printzipioz bai, gaur kusten dugu jende andana hemen dugule, eta ongi moldatzeta garela gutxi gora bera. Momentuz dakiguna da, 80 urtetik gorakoentzako txertaketekin hasia direla Nafarroa mailan, bihar Lesakan izango den bezala, asteartean ere Donezteben izango da, hurrengo astekoan, orduan badakit oraindik adintarte hontako pertsonekin edo hasi direla txertaketak, ez? Eta horren pentsatu nahiko dutela, markada hortatik goitiko jendea txertatu, hurrengo adintartetan sartu gabe, orduan pazientzia pixket ere eskatuko nieke, martxan dazi, hau akizu gainera Iruñetik heldu dela, edo Madriletik, orduan, faseka daien bezala, lehenbizi 80 urtetik goitiko hauek hartuko duten ikuste dut bigarren dosioi, eta denak egiten dutenean, orduan hasiko dire bertze adintarte batzuekin. Gaur hitzordua dute Bortziritako 80 urtetik gorakoak. Pasaden astean 14.032 dosi txertatu ziren Foru Erkidego osoan. Osasun sailak espero du pixkanaka txertaketa areagotzea dosi gehiago iritsi bezala. Orain Pfizer eta Moderna txertoa ematen ari dira adinekoei, beste langilei AstraZeneca, eta aste zaindu eta gero, arrisku handiko lagunekin eta 70 urtetik gorakoekin hasiko dira. Zehazki atzo, 9.360 Pfizer txerto dosi eta 5.007 Modernaren dosiak iritsi ziren Nafarrora. Baztan eta Bortziritako berraktibazio ekonomiko eta sozialarako baliabideen aurkezpena egin du gaur goizean Bertizko jauregian Nafarroko gobernuko presidentea Txibitek. Bileran egon dira Bernardo Ziriza Lurralde Kohezioko kontseilaria, Elma Saiz Ogasuna eta Ekonomi Saileko kontseilaria eta Itziar Gomez Landa Garapena eta Ingurumen kontseilaria. Ate itxiarekin eginiko bilera izan da eta aurretik bilera aintzineko irudiak jasotzeko aukera eman zaie hurbildutako kazetari eta grafikoei. Departamentuan, Ingurumen departamentuan landu dugula proiektu bat bertizerako, restaurazio kultural ikuspuntutik, eta fondo Europatik datozen fondoetara aurkezteko, horretan gaude, eta beste neurrian aurreko astetan izandako zuten eraginez, kaltetatuei erantzun zuzena ematen ari garela, kalte guztiak gure gana hartuko dugula,
bai masa forestalen inguruan eman direnak eta baita ere animalien eta beste infrastrukturatan eman diren kalteak hartuko ditugu gure gain. Hezkuntza departamentuak iragarri duenez, lehen hezkuntza itunak berritu egingo dira hala eskatu zuten ikastetxe guztientzat, guztira 46 ikastetxerentzat. Guztiek adierazi dute deialdiaren lehenbiziko eraskinaren arabera, deialdiaren lehen oinarrian aipatutako araudiak eskatzen dituen baldintzak betetzen dituztela itunean aipatutako 6 urteko epean, 2021ko irailaren 1-tik 2007ko abuztuaren 31-ra. Deialdiaren 8. oinarrian aurreikusitako itunen batzordea bildu da eta eskaerak aztertu ondoren horiek guztiak berritzea proposatu du. Horrek esan nahi du itunak berritu behar direla lehen hezkuntzako 587 unitatearentzat. Horrek esan nahi du 2021-2022 ikasturte osorako kostua 43.973.584 eurokoa dela. Kontzertuak irauten duen 6 urtetako bilakaeraren aurreikuspenekin 6 urtetan kalkulatutako kostua 266.526.283 eurokoa izango litzateke. Jimenok adierazi du hezkuntza saila pozik dagoela itunak berritzeak ikastetxe eta famili guztiei hurrengo 6 urtetarako ematen dien egonkortasunagatik. Kontseilariak gaineratu duenez itunak berritu duten zentro guztietan hezkuntza ikuskaritza zerbitzuak egiaztatuko du benetan betetzen direla deialdiaren legezko eskakizunak. Nafarroko gobernuak 2021-2023 gazteriaren 3. plana onartu du. 53.787.471 euro bideratuko ditu 2021an Nafar gaztei bideratutako 140 ekintza gauzatzeko. Nafarroko Gazteriaren Institutuak garatutako dokumentuak gaztei zuzendutako politika publikoak jaso ditu, egun koronavirusak baldintzatutako egoeran gaztek dituzten beharrei erantzuteko. Parte hartzearen ikuspegitik eta foru gobernuko departamentuen arteko elkarlanarekin. Gazteen aldeko inbertsio publikoak 20 milioi eurokoa izango da ekitaldi honetan, emantzipazioaren atalean, planaren 3 ardatzetako batean. Zehazki, hezkuntza formaleko eta ez formaleko, etxe bizitzako eta enpleguko ekintzak bultzatzen dituen ardatza da. Azken atal horretan gobernuak 11 milioi euro bideratuko ditu gazteen langabeziaren zifrak murrizteko. Dokumentua Gazteriaren departamentu arteko batzordeak onartu du. Javier Remirez lehendakari orde eta lehendakaritza berdintasun funtzio publiko eta barne kontseilariak lanaren garrantzia azpimarratu du. Zeren Gazteriaren arloan estrategia planifikazioaren ibilbidea finkatzeaz gain, gobernu honek Nafarroko Gazteriaren Institutua berreskuratzearen alde eginiko apustua berresten du. Gazteriaren arloan zeharkako politikak pibotatzen dituen organismo autonomo izateagatik. Gazten errealitateak eskatzea 2023 horizontean gazteriaren politikak sustatzea. Bere aldetik Carlos Amatriain Nafarroko Gazteriaren Institutuko zuzendari gerenteak adierazi du plan honek balioko duela administrazioa, gazteria, sektoreko entitateak eta profesionalak helburu berdinen arabera lerrokatzea ahalbidetzen duen sare lanaren paradigma bat finkatzea. Gazteriaren politiken sistemak eginiko ekarpena berretsiz eta bere finkapenak suposatzen duen estrategiaren ekarpena biztaratuz. Gazteriari entzun, arreta eman, laguntzagatik eta gazteria sustatzagatik. 3. Gazteriaren planaren helburu nagusia da hurrengo 3 urteetarako Nafarroko Gazteriaren politiken printzipioak, jarduera oinarriak eta ekintza ildoak definitzea. Haren ikuspegia eta antolamentua gazteen beharrekin eta 2020-2023 Gazteriaren foru estrategian barne hartzen diren edukiekin egokituz. Unibertsitate Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko kontseilaria den Juan Cruz Zigudosa Luzaide eta Orreaga herrietara joan da, batetik Luzaiden dituzten konektibitate arazoak lantzeko eta bestetik Orreagako agintarien iritzia jasotzeko. Herriraino zuntz optikoa ekartzea erraisteko herriko udalak eta Nafarroko gobernuak elkarrekin
egin berri duten jardueraren inguruan. 2 bileratan izan da halaber telekomunikazio eta digitalizaziozko zuzendari nagusia Guzman Garmendia. Luzaiden egindako bileran honako hauek izan dira: alkatea eta udaleko kudeatzailearen lehendakaria, Nikolas Camino kudeatzailearen kidea eta turismo, hirigintza eta kultur zinegozia Salvador Bidegain, eta kudeatzailearen kidea eta herri lan, osasun eta gizarte zerbitzuetako zinegozia Jose Antonio Castro. Bestalde, Orreagan egindako bileran Luis Etxebarria alkateak eta Bibiano Esparza prioreak hartu dute parte. Luzaiden egindako bileran bati bat bertako orografia dela eta inguruan dituzten konektibitate arazoak landu dituzte. Ildo horretan, kontseilariak azaldu die foru exekutibak zuntz korporatiboa ibainetan zehar eramateko aukera aztertzeko asmoa duela, nahiz eta onartu hori aukera zaila dela. Era berean, hainbat operadore pribaturekin akordio bat negoziatzen ari direla iragarri die. Horrez gain, zuntza Frantziatik ekartzeko aukera ere azaldu du. Era horretan, zuzendari nagusia Akitaniako homologoarekin Jan Penekin hitz egiten ari omen da jada eta baita nazioarteko dimentsio duten operadore pribatuekin ere aukera hori ikertzearren. Halaber, Zigudosa kontseilariak adierazi du udalarekin batera lan egin nahi dutela inguruko konektibitatea lantzeko, egoera geografikoa berezia du eta. Horrela, operadore pribatuekin hitz egiteko jarrera agertu du zuntza herrira iritsi dadin. Orreagan egindako bileran zuzendariak agintarien eskutik jakin nahi izan du herriaren egoera nola aldatu den zuntz optikoa herrira iritsi berri den honetan. Eta era berean, operadore pribatuek sarea inguruko etxetara eta saltokietara eramateko azken milia bezala ezagutzen dena egindako konexioa eta erabilera egiaztatu nahi izan ditu. Oro bat, Zigudosak jakin nahi izan du bertaratuek zer nolako itxaropena duten konektibitateak Doneiakue bidearen inguruko fluxua erraisteko moduren inguruan. Doneiakueren urte bete-betean. Zuntza jartzea, 5Gren lehen harria jartzea da eta hori errealitate bilaka daiteke etorkizunean erromes kopuruengatik eta kulturaldetik duen garrantziarengatik adierazi du Zigudosa kontseilariak. Orreagakoa azpiegitura digitala erabiliz lurralde kohesioaren alde borrokatzeko moduren adibide dela gehitu du. Nafarroko Hezkuntza Departamentuak Lanbide Heziketako 2021-2022rako eskaintza aurkeztu zuen pasaden astean, Carlos Jimeno kontseilariak eta Tomas Rodríguez Lanbide Heziketako zuzendariak egin zuten agerraldian 5.525 ikasle berriek aukeran izango dituzten 139 titulazioak aurkeztu ziren. Hoien artean 24 ziklo berri. Hizkuntza eskubideen behatokian baina eskaintza berria ikustearekin batera kezka sortu da. Eta horrela salatu nahi izan du Agurne Gaubeka behatokiko zuzendariak. Eskaintza berrietan euskararen presentzia urria eta zokoratua salatu nahi dugu. Gaur egun guztira 137 heziketa ziklo daude eta hoietatik 16 soilik dira euskaraz. Euskarazko eskaintza gehienan legeak ezarritako eremu euskaldunean kokatuta egoteaz gain, agerikoa da etorkizuneko eskaintzan ere gaztelania dela nagusi. Eta ez hori bakarrik. Ziklo berriek ere Lanbide Heziketako euskararen presentzia lausotzen baitute inglesa eta euskara uztartzen dituzten proiektuekin. Gaubekaren hitzetan, ziklo berri batzutan inglesa euskara ereduak ezarriko dira, irakasgai batzuk inglesez izango direlarik. Badira halaber kezkagarriak diren beste hainbat motibo, esaterako Iruña herriko zentroetan euskarazko eskaintza oso urria da eta badirudi etorkizunean ere hala izaten jarraituko duela. Horrek eragin zuzena du hainbat herritarrengan Gaubekak adierazi bezala. Oinarrizko hezkuntzan D ereduan ikasi duten ikasle askok ez baitute aukerarik izanen heziketa profesionalean beraien hizkuntza hautaketarekin jarraitzeko. Hizkuntza eskubideen behatokiko eledunaren hitzetan gisa honetako erabakiek hezkuntza departamentuak euskararen presentzia Lanbide Heziketara egokitu eta normalizatzeko betebeharrak zalantzan jartzen dituzte. Hain zuzen ere, Europako gomendioak eta Nafarroko gobernuak ezarritako plan estrategikoen helburuak lausotzen baituzte. Behatokiak egoera hau iraultzeko hainbat gomendio eman ditu, hala nola hezkuntza eta prestakuntzaren kalitatea eta eraginkortasuna hobetzea.
Hizkuntza eskubideen behatokiak lanbide heziketan ikasleen hizkuntza eskubideak bermatu daitezen eskatzeko datozen egunetan Nafarroko Hezkuntza Departamentuarekin jarriko da harremanetan, kezka helaraziz eta lanbide heziketako eskaintza berri hontarako urgentziazko aldaketak proposatuz. Landa Garapeneko eta Ingurumeneko departamentuak ezbel sitzaren aurkako borroka biologikorako planarekin jarraitzen du eta azken asteetan hegazti insektu jalentzako 106 kabi kaxa eta sagusarrentzako 82 kutxa jarri ditu. Lepidoptero horrek bereziki kaltetutako eremuetan. Nafarroan espezie inbaditzaile horren populazioak murrizteko harrapari naturalak hedatzen laguntzeko helburuarekin. Ekimena Ingurumeneko zuzendaritza nagusiaren baso zerbitzuak eta zerbitzu zinegetikoak garatu du eta horrela kabiakaxak banatu dituzte Esteribar, Eguesibar Urrotz eta Izagaondoa udal mugartetako zona ezberdinetan. Herri hoietako bakoitza hautatu da arazo horrek maila ezberdinen kaltetutako espelaldiak egotxeagatik. Espel sitsa zidalima perspectalis asiar jatorriko lepidopteroa da, Europan espezie inbaditzaile moduan katalogatua. Nafarroan erabat zabaltzen ari da, espelaren hostoak eta azala jaten ditu, zuhaixka hiltzeraino eraman dezaken irrika handiarekin. Insektu inbaditzaile honek edatzeko eta ugaltzeko duen gaitasun altuari ekaina eta urria artean, tximel eta fasean elkarren segidako errunaldiak izanez, zitxodei eragindako eragozpenak gehitu behar zaizkio. Izan ere, foru komunitateko espeldientzat suntzitzaietariko bat izatera iritsi da. Espel sitsa espelale eta espel eskaien desfolitzaile jalea da lorategietan naiz mendian. Hori kontrolatzeko espezialisten ustez arazoa ezin da tratamentu masiboen bitartez konpondu, diversitate biologikoa galtzearekin lotutako beste arazo batzuk areagotuko bailirateke. Estrategiarik egokiena borroka biologikoa da ekosistemaren erresilientzia gehitzeko eta bere burua defendatu ahal izateko neurriekin. Apirilaren 1-tik 11 bitarte, Iruñeko udalak azken belaunaldiko ihes joko baten 25 jarduera programatu ditu. Iruñaren blokeoa izeneko jokoak parte hartzaileak Hirugarren Gerra Karlistan hiriak pairatzen zuen setiora eramanen ditu. Eta hiri modernoaren perimetroko konfinamendutik modu virtualean ihes egitea du xede. Pista eta aurkikuntza jokoa azken belaunaldikoa da. 18 enigma jokalarien gailu mugikorren bitartez argitu behar direlako eta garapen digitaletan oinarrituta dagoelako, hala nola errealitate areagotuan, 3 dimentsioko bisita virtualean, 360 gradu argazki eta bideotan eta geolokalizazioan, dronen irudiak, aintzinako argazkiak eta ilustrazioak txertatziaz gain. Horrela, baldintza bakarra da interneteko konexioa edukitzea eta helbide elektroniko bat aurkeztea. Eta gomendatzen da gutxienez 4K7 azbeteko pantaila duten gailuak erabiltzea.